Preso eta ieslarien zeniden elkartetik, mila esker honeaino gerturatu zeaten, bertsozale, bertsolari eta antolaketa lanean ibilizaten guztiei. Ez naiz gehiegi luzatuko, bakarrik gogorarazi nahi dizuet, egun 522 preso politiko dauzkagula oraindikan. 3 preso dauzkagu Belfast, Inglaterra eta Portugalen. 116 estatu frantseseko kartzeletan zehar sakabanatutak. 8 preso larri gaixorik atxiloketa arinduan egoeran. 7 preso bakarturik eta sakabanatuak Euskal Herriko kartzeletan. 382 estatu espainolean eta horietatik ia erdia Andaluzian. Azkeneko 2 urte hauetan espetxe politika ez da bat ere arindu, are gehiago okerrera egin du. Isolamendua, lehenengo gradua, 26 orduko ziegan egonaldiak, hau guztia ez litzateke posible izango sakabanaketaren neurria indarrean ez balego. Sakabanaketa kilometroak, nekea eta dirutzaz gain, presoen senide eta lagunen bizia guztiz baldintzatzen duen neurri bat da. Sekula zilegi izan ez den neurri bat, eta egun aitzakirik eta zentzurik ez duen neurria. Beraz, hori izan behar da gure hurrengo urratsa. Sakabanaketarekin bukatu beharra dago. Hori izango da gure hurrengo urratsa, preso eta ieslariak itxeko bidean jarri ahal izan izateko. Ezin naiz hemendikan jetxi, zuei gure hurrengo hitzordua gogoratu gabe. Datorren larun batean, Bilbon denak elkarri ikusiko dugu itsaso bat osatzeko. Itsaso bat, gure preso eta ieslariak etxerako bidean jarriko duen itsasoa. Eta ez dugu etxiko azken presoa etxean euki arte. Mila esker. Eta gozatu orain bertsozarioaz. Arratsaldeon da gure ongi etorria. Berso saioarekin hasiko gara eta lehenengo aurkezpena egitea izango da egokiena. Zuen eskuinetik hasita hor daude Aitor Mendiluze, Sustrai Kolina, Aitor Sarriegi, Igor Elortza, Maialen Lujanbio, Beñer Gaztelumendi, Amets Arzalluz eta Unai Iturriaga. Eta ez dugu eskemari puskatuko gauetik goizera eta beti bezala hasiko gara bakoitzaren agur banarekin. Arratsaldeon bertsozalea, zaituguna parez pare, elkartasunak berriz bete du, gaur Elorsoro goita be, herri honetan bide zidorrak hartzera ohituta gaude, Barakaldotik Bilbora goaz, ta horregatik ta alare, ezin genuen bidea egin, Oiartzundik pasagabe. Arratsaldeon itxasontan geure tanta aletxoa, beti izan dira errima ona, bersoa eta presoa. Zabaldu nahi genituzke hitzak eta luzatu besoa, libertatearekin rimatzen joan dadin gure bersoa.
Zein da gure hitzeta, doinuen jabea, zauria gatza bada, denbora area, berso bakoitza tanta, berdinik gabea, sortzea litzateke, denon ondarea, arresiak botako dituen marea. Gure tanta txikia elkartasun froga, aiako harrietan sortua bozgora, berso errekasto bat doa itxasora, saio hau egitea guretzat gusto da, ta egin behar ez denean ordun bai gustora. Ze beteka da aulkietan ta, ze utxune sabeletan, larun batean batuko garen, legez Bilboko kaletan, Oiartzunera etorri gara, gaur bihotzak azaletan, bizi poza ta berotasuna, indartzeko eginaletan, bersoen bidez zuengan eta zuen bidez kartzeletan. Bertsoen plazek izendapenik, baldin balute merezi, plaza hauxe da dudarik gabe, berezietan berezi, beraz aldela bihur dezagun, oroiminta parentesi, hemen zergatik gauden oroituz, baina minetik iesi. Arratsaldeon hor zaudetenei, ta ez zaudetenei berdin, bersoa ere tanta bat dugu, beti auskorta beti fin, batzutan busti egin dezake, bestetan kilimak egin, hotzetan mina eman dezake, berotan berriz atsegin, gaur alegina egingo dugu, hori dena izan dedin. Arratsaldeon ongi etorri, heldu da gure orena, hitza kantatuz bete dezagun, hitzezkoaren ordena. Paradigma bat iruditu zait, beti jaialdi onena, hau da plaza bat beti beteta, sekula bete ez dena,
baina aurten bai sekula baino beteago dagoena. Eskerrik asko agurrengatik eta hurbildu Sustrai, Maialen eta Beñat. Aipatu dute hasieran datorren larunbateko itsasoaren hori, baina itsasoa txantxa egiten dela gauza jakinekoa da, 3 txantxa mota izango zarete zuek. Sustrai, Izerdi txantxa, Odol txantxa Maialen, eta Beñat Malko txantxa bat. 2014a hasi da, nola ikuste duzue? Ni egoten naiz kopetan edo, bizkarrean zein senean, ateratzen naiz mendi buelta bat, probatu ondorenean. Gimnasiotan asko egoten naiz, urtean astapenean, ta utxan truke saldu oinaute, langileena denean. Nik odoltan ta izaki badut, iruditeri zabala, izan ninteke indar borroka, izan tristura tamala. Nik aditzera eman dezaket, zauria mina ta bala, edo 14 urte hori, emanko izango dala. Askatasunta unkitzearen prozesu luzean barna, Katalunia eta Eskozia hasi dira banan-bana. Ni naiz masailan bera poliki, dijoan Malko bakana, eta aukeran gazitik baino, gozotik gehiago daukana. Izerditzen dun bakarra ez da, ez tokerota ez bela, enpresarioak ez nauni behar lortzeko turbodiesela. Nik espero dut langileria bustitzea mela, ta aurten usaindu ez ezikan, ikusi egingo naizela. 14 urte ditun urte hau, Sabele mankor behar ba, hainbeste injustizia naizta, ezingo dun errezlaga. Aztu ezkero zaurienetan, violentziaren karga, odola zainen barruan baina, hemen odola behar da.
eta odolak beti eragin, izan digu begitara, baina aukeran aldatu behar, genuken ez begirada. Emozioek beren garrantzi puntua dutenez ara, hitzak gastatu ditugu eta jamalkoen garaia da. Urbildu Amets, Mendiluze eta Sarriegi. Bueno, azkenengo hontan nabarmena izan da. Bek ere txiki geratu zaio bertsolari finalari. Eta 4 urtera nun jarri pentsatzen ari garen honetan, futbol edo errugbi estadioren bat estali eta han egitearen ideia dago. Hala ere zuek bakoitzak autu bat egingo luke. Ametsen ustez Agilerako, Miarritzeko rugbi zelaia, estali behar da. Sadar, estali behar da Sarriegiren ustez, eta Anoeta, Aitor Mendiluzek dionez. Urteak dira agur batean ala nuela galdetu, eta aukerak hemen gabiltza aletu eta aletu. Bersoa beti ikusi izan dut rugbi zelaitatik gertu, berso finalak izan behar du entsegutarako leku. Nik onartzen dut amets zurea, aukera polita dala, Aitorrentzako Anoetako hori litzaken bezala, baina logikak elsadar dio, ez alda gauza normala. Euskal Herriko kapitalean, Euskal Herriko finala. Barkatu behar didazue bazuen nahiak iraultzea, baina nahi nuke Donostiaren aukera horri heltzea. Aseran baldan belodromoan gerora aro luzea, ta Anoeta ezalitzake jatorrira itzultzea. Neuk neure alde beste bide bat nahiko nuke bat jarri, Miarritz beti izan delako burgesi haundien herri. Udaldean dena olatu, dena bitxta zoragarri, aristokrazi frantsesak ere izan behar du gure berri. Bai gure berri eman beharra, da oso nahi humanoa. Horrexegatik Iruñakoa, degu aukera sanoa.
Beste bentaja bat ere badu, eta esatera noa. Barzinatarrei ipurtzuloan sortuko zaien granoa. Nik bat esan dut baina horretan zertan tematu gehiago. Nik nazioan sinisten badet lurraldetatik harago. Euskal Herrian egiten bada igual gertuan nahiago. Baina lekua ez zait inporta, ni bertan baldin banago. Hurbildu Unai eta Igor. Bueno, Unai Madrilko polizia buru xelebre xamar bat izango da. Madrilko polizia buru xelebre xamar bat. Eta bere menpeko beste xelebre bat hartu du eta agindu eman dio. Zoaz Durangora eta espiatu zazu alduzun dana. Zer, eta alduzun dana Urkiolatik bera, Bailara, Herria, Plateruena, eta, espiatu du eta txostena ematera joa bere nagusiei. Txosten zehatzarekin banator nagusi, mendi tontor ederrak zenbait etxe itxusi, gero bi bertsolari nola erakutsi, baina akelarrerik enuen ikusi. Baina akelarrerik enuen ikusi. Nik bidali zintudan probintzietara, Urkiola jetxi eta bertan zeunden jada, ta zu ibili zara ona eta ara. Zuetzara espia bat, turista bat zara. Zuetzara espia bat, turista bat zara. Anginen eun polizi ta eun polizi gai, ditxosozko prentsaurre hori noiz hasi zai, baina Plateruenan lenguzu zein anai. Gu asko ginen baina beraiek ere bai, gu asko ginen baina beraiek ere bai. Ta horregatik kikildu egin zinen klaro, ez ikusia izan albada nahiago, matadero diarka ministrota ago, hainbeste matadero ta odola non dago, hainbeste matadero ta odola non dago. Nik uste dut Madrilen gabiltzala bero, baina han ez dute alakoik espero, hor gabiltz akelarre eta matadero. Uste dut gabiltzala nahiko majadero, uste dut gabiltzala nahiko majadero. Amonaren bat zaindu hobeda zuretzat,
Zerbitzu honik ez duzu Espainiarentzat, denak zuria ikusten zu kontatzen beltzak. Interekonomia hor daukagu behintzat, interekonomia hor daukagu behintzat. Amets, ez interekonomiakoa, baina eu ere kazetaria iz. Eta, bueno, gaur dia 3 aste txapelduna izela. Egingo aldiguk 3 aste hauetako ire itomenaren kronika. Elkarrizketak, saioak, argazkiak, omenaldiak. Astelen goiza, 8 erdiak gutxi lo eginta altxatu, 3 dozena kazetari edo etxeataritik pasatu. Eurek galdetuta nik erantzun tarteka arnasa hartu. Ala ibili naiz aste osoan ta gauz bat ez zait gustatu. Nere hurbileko jendearekin ezin ganoraz ospatu. Urrena berriz omenaldiak, ikastola ate jotzen, ta Hendaiako alkatea ere lendik banekien nortzen. Eman zidaten lore sorta bat goratu ninduten ozen. Bakoitzak bere interes eta urrengo urteko bozen. 1000 esker baina ederki dakit orain zergatik zatozen. Ta Euskadiko selekzioan Samames berrian miran, mikrofono bat izorratua ta 1000 foko diztiran. Ola joan dira 3 asteak bata bestean segidan. Itomen hortan azkenerako ulermen bat buru jiran. Ulertzen dut pake galanta zergaitik esan zenidan. Beñat eta Mendiluze, zuen txanda da. Zu ez zarete Afrikako oianean bizi diren 2 elefante. Belarri handia euskatzue eta iritsi zaizue entzumenera gaur direla Juan Carlos Errege Borgondarraren urtebetetzeguna gaur dela. Entzun duzue bazenekiten aldaka batetik eta bestetik eta gero bestetik eta operatua zegoela, baina entzun duzue baita ere orain revista batean azaldu dela portadan eta oso gazte eta oso sasoiko. Eta elkarrizketan hasi zarete. Aspaldi aldakatik zegoena jota, baita kaskotik ere baina 5 inporta, hainbeste hobekuntza eta ebakuntza mota, bere alde izan dira ala gure kontra,
bere alde izan dira, ala gure kontra. Egia esan berekin aspertua nago, bere aldaka hautsiak ezintzun gehiago, baina danontzat hobe izango zen klaro, operatu balute pixka bat gorago, operatu balute pixka bat gorago. Zer nahi egingo luke hobetzeagatik, baina ni lasainago jakizu zergatik. Printze urdinik egin ezin dela dakit, berdetzen hasitako errege batetik. Berdetzen hasitako errege batetik. Ta errege berdea, revistan serio, hor dago gaztetua galaita rubio, baina hiletartean begira redio, armi armasareak ikusten zaizkio, armi armasareak ikusten zaizkio. Zer nahi ikus daiteke burura begira, baina nerea ere pentsatzen ari da. Aldizkari ta berri tira, laister berri hobeak etorriko dira. Laister berri hobeak etorriko dira. Etorriko direla badaukat susmoa, baina Juan Carlos ez da hain tipo sanoa. Bada espada baleuka etortzeko asmoa, marfilezko adarra zorroztera noa. Marfilezko adarra zorroztera noa. Sustrai eta Sarriegi, hurbilduko bazinete. Sustrai, zuk uste duzu 2014 hau Euskal Herriaren zatere sekulako urtea izango dela. Badatorrela Eskoziakoa, badatorrela Kataluniakoa, oso baikorra zara. Sarriegi ez. Sarriegi ezkor dago. Orain arte naiz izan herri irentsia, aurten aldatuko da gure erentzia. Ekaina iristerako ez gaude beltzia, presoek zapalduko baitute etxia, eta abendurako independentzia. Eta abendurako independentzia. Zu oso baikor zaude, baina zaude lasai. Neri adarra jotzen, ari altzera sustrai. Askotan entzun dugu, aurten bai, zenbat urte historiko zetozen baina ai,
Gero pasatzen dira ta beste baten zai. Gero pasatzen dira ta beste baten zai. Hamalauan dena da baikortasun txute, guztia da gozamen, guztia disfrute, hau izango delako ez usteen urte, barzinak ta azkunak aro honen truke, euskeraz hitz egiten ikasiko dute, euskeraz hitz egiten ikasiko dute. Poztuko nintzateke gu guztiongatik, baina zer esango dut, ez dakit, baikor jarrita ez dezu, albora utzi batik, nik ez dizut sinesten ta jakin zergatik, berdina esan zenuen 13agatik, berdina esan zenuen 13agatik. Ez izan pesimista, ala, dena gertatuko da, diodan bezala, Euskal Herria izango dugu tropikala, ta gainera herri honeta sexuala, Baiona izango da gure kapitala, Baiona izango da gure kapitala. Nazkatu naiz gezurrez, nazkatu naiz sustraiz, alperrik zabiltzala, ikusi dut garaiz, promesa faltsu hoiek, egin dituzu maiz, eta nas ez zaitezen lagunez eta gaiz, nien naiz pesimista, errealista naiz, nien naiz pesimista, errealista naiz. Aitor aurrera luza zazu begirada, ta etzazu aintzat hartu joan den bolada, pentsa herri jatorra, ta oso bat gara, aurrera joan nahi dugu, besteok gisara, etzara errealista, zu soso bat zara, etzara errealista, zu soso bat zara. Lehenik askatasuna ta pasa denbora, presoak etxeratu dituzu gerora, Barzina ta azkuna zen urrengo proba, Baiona kapitala biba sustrai gora, bakarra beteta ere ona izango da, bakarra beteta ere ona izango da. Maialen eta Igor, favorez. Bueno, zu ezarete bi preso, 20 urtean barruan egonak,
eta duela hilabetetik kanpoan zabiltzatenak. Eta 20 urtean gauza asko aldatu dira eta gauza txiki eta haundi asko. Orduan txandaka, esango izkizuet gauzaren batzuk, eta ia zer pentsatu zenuten, olako zerbait ikusi zenuten lehenengo aldian. Ez bakoitzai bana emango izuet. Txandaka emango izkizuet 6 objektu, 6 gauza. Igor, 20 urtean barruan egon da gero, zer pentsatu zenuen lehenengo aldiz pendrive bat ikusi zenuenean. Lenda bizi ulertu ez, izena entzuterakoan, eskuetan hartu eta begiradaz zartakoan, urdin kolorez ikusi nuen, ta letratxoak kanpoan, ta ilobari opari eman, goxoki bat zelakoan. Eta Maialen, zuk ze pentsatu zenuen zure etxeko eskaratzeko, zure etxeko portaleko iskinan zaborrarentzat kakoak ikusi zenituen lehenengo aldi hartan. Orain bereiztu ein behar omentzan, besteen eta batzuen, lau bat kolore eta tesi oso bat, egin beharko da hemen. Pentsatu nuen lehen kontainerrak, ezagutu genituen, ta orain kubo txiki txikiak, eta inoizko gertuen. Kale borroka bukatu zela orduntxe ulertu nuen. Eta Igor, lehenengo aldiz ikusi zenuenean zure betiko kalea dana raia urdinez pintatuta lurrean? Lenda bizi zapaldu, neure teilatua, garrasika etorri, barruko kantua, hainbeste urte eta gero, nik kaleratua, ta etxe atarian, naiz zela atatua, ta gainera daukate parkin pribatua. Ta gainera daukate parkin pribatua. Eta zuk Maialen ze pentsatu zenuen eskuetan lehenengo aldiz kreditu txartel bat jarri zizutenean? Lehenbizi banku batetik heldu, bi karta eta 3 mezu. Orain dirua plastiko zala, pentsatu nun zen mesprezu. Gero esplikatu egin zidaten, aseran bainintzen kexu. Ausartu eta zure dirua, titatera dezakezu.
baina dirua ateratzeko euki egin behar dezu. Eta Igor, zer pentsatu zenuen lehenengo aldiz Osakidetzako gutun bat iritsi eta kolonoskopia egin behar duzula irakurri zenuenean? Batek adina eukiagatik inoiz ez du gaixotu nahi, baina aproba egin beharko da, izango naiz joateko gai. Hartu paperak esku artean, ta gero pentsatu dut ai, erantzutea ta esatea, joan espetxeetara lasai. Asko utzi ditut bertan premian, ta luzaroan zuen zai. Ta luzaroan zuen zai. Eta Maialen, zu ze pentsatu zenuen zure herrian, zure betiko kaleetan, 4, 5, 6 rotonda ikusi zenituenean? Autoan sartuta esan zidaten, guazen Oiartzuna guazen. Astiarrara heldu orduko, ari nintzen mareatzen. Lehendabiziko frenatu eta ikasi poliki hartzen. 2 metroro bat ikusi nuen, eta jardu naiz pentsatzen, honen moldea egin zuena aberastu egingo zen. Unai, PNV-ko zinegotzi zara zure herrian. Eta zalantzan zaude, hilaren 11ko manifestaziora joan edo ez. Ez diozu inori kontatu zure zalantzarik, baina entzun nahi genituzke. Gogoeta honek euki behar du, egunen baten topea, erabaki bat hartu behar dut, behingoz zerbait esatea. Joan behar duzue, ala joan zaigu urtea. Nahi ote dute niri kobarde jarritakoek motea, egun horretan ni beraiekin ta batera egotea. Egun horretan ni beraiekin ta batera egotea.
ez da hori soilik sortzen didana, estura edo larria, espetxeena da noski gai bat, oso mingarria, ezaguna dut urruti gabe, familira ekarria, baina guk dugu disiplina bat, hain zorrotza ezarria, eta ez dakit zein den lehenengo, alderdia ala herria, eta ez dakit zein den lehenengo, alderdia ala herria. Joan egingo naiz azken orduan, alaxe dut erabaki, ta esan diot gure herriko betiko borroka bati, neu ere tanta bihurtuko naiz, gizon gardena izaki, tan nire tantak itxasorretan, besteak legez diraki, baina ez aztu teilatuek bina isuri dituzte beti, baina ez aztu teilatuek bina isuri dituzte beti. Amets eta sustrai txikitatik lagunak zarete zuek eta hori hala da. Txikitatik, ila adinkide, gertuko, berso eskolan batera hasitakoak eta oraindik ere lagunak zaretela, begibistakoa da. Baina sustraik pentsatzen du, amez, ze maitagarria da, nola izan lehike bau hau realzalea. Eta ametxe pentsatzen du, sustrai ze jatorra den, ze majua, baina bau hau nola izan lehike aletik zan. Hain mutil puntuala, inoiz ez da pasa, hain mutil egokia, hain fina solasa, hain mutil guapoa eta horren aberatsa, nola izan lezake olako akatsa. Larai, lararai, lararai, olako akatsa. Zuk haundiak dauzkazu, asmoak, ametsak, koloreak milaka, ez bakarrik beltzak, nola ibil zintezke, zurre alzaletzat, hori ez da ekipo bat, txapeldun batentzat. Larai, laralai, laralai, txapeldun batentzat. Ta aletikek berriz zenbat istorio, zenbat kopa ta liga, ta zenbat desio, zenbat gabarra zarreta misterio, txapeldun ezten bati hori ez dagokio. Larai, lararai, lararai, hori ez dagokio.
Aber lasaitu zaite, zentzatzera goazen. Jada hasi baizara, zu bilbainotzen. Beraz etzazu segi, ametskea saltzen. Atletikek badaki, elegantziz galtzen. Larai, laralai, laralai, elegantziz galtzen. Baina Donostira dator Bizkai kostaldea, entrenadorea ere bersotan alea. Realak horixe duta nere galdea, ni kriterioiegatik naiz errealzalea. Larai, lararai, lararai, errealzalea. Hori horrela denik, ez nezake sinets, naizta horretarako lan egin duzun beltz. Reala bersozale, jakina da baietz, Griezmannen idoloa omen zara amets. Larai, laralai, laralai, omen zara amets. Beraz Griezmann begira dago Hendaiara, Laister joango omen da berso eskolara. Balberdek behin neriala esan zidan ara, aizu Emerik Laport sustraizalea da. Larai, lararai, lararai, sustraizalea da. Hori esan altzizun Balberde kapoak, haren hitzak ez dira nola alakoak. Aztu Atleti Real, zelaiak palkoak, egingo ote gara osasunakoak. Larai, laralai, laralai, osasunakoak. Hurbildu Beñat, Mendiluze eta Sarriegi. Hiru anaia zarete. Urte zahar gauean elkarrekin afaldu duzue. Oso gutxitan egiten duzuena. Eta gainera, egia esan da gauza sakonei buruz oso pentsakera diferentea daukazue. Horregatik, amak ala eskatuta ez duzue olako gairik aipatzen. Ez politika, ez ekonomia, ez lana, ez futbola ere. Amak eskatuta beti eguraldiaz hitz egiten hasten zarete, baina eguraldiaz hasi eta berotzen joaten zarete eta beti bukatzen duzue kriston folioiakin. Ia nola gertatzen den hori eszenifikatu zazue. Bai, bale ama, betiko gai bera, zer esan bila joan naiz ni leio aldera, ego haizea dabil dena posible da, dena posible da. Baita sartu ezkero esplikazioan, eguzki askoz gehiago dabil sesioan, bildu dagoenetik diputazioan, diputazioan.
Bailainoak ibiltzen dira hartaldean, hemen gabiltze gualdi onaren galdean, lainoak geldi daude Espainia aldean, Espainia aldean. Trumoiak entzun ditut eta bapo, tximista ere laizter dugu aukerako, sorgin gau hon bat dator akelarrerako, akelarrerako. Beraz orain trumoia besteiketzan falta, euria hasten badu hori ere galanta, Bilbon tanta gehiago bilduko gerata, bilduko gerata. Egia da badegu zerbaiten beharra, euri tantoetatik sortzen da indarra, ta ala aterako zaigu hortzadarra, zaigu hortzadarra. Bai baina tanta hoien bustiaz arago, beste nun baiten behar lirake gehiago, Espainia aspaldi oso lehor dago, oso lehor dago. Tratua ez algenuen egin amarekin, jode aitor zu hemen beti zabiltz berdin, eguraldian hasten politikarekin, politikarekin. Ezin da gai batetik bestera igaro, egualdia aurretik jakin beharra dago, behar ditugu pello zabala gehiago, zabala gehiago. Hurbildu Maialen munduko ipuin labur ospetsuena Augusto Monterrosorena da, eta ezagutuko duzu segurasko eta entzuletako askok ere bai. Eta hala dio, esnatu zen eta artean dinosaurua antzegoen. Ni jakin nahi nukena, guk jakin nahi genukena da, Maialen, denbora asko pasa, esnatu eta artean topatzen duzun dinosaurua zein den. 80etan lo hartu nuen, badira urteak dira, ta esnatu naiz Gabonetako iragarkiei begira. Neska arroxa ta mutil urdin, indartsu eta seksi da, abortoaren lege zaharrak garaizarreko diztira, inkisizio santuan berriz sorgine izan ari dira, sorgine izan ari dira. Erreparatu baitet ondoren, politikan ta legean, ni lokartzean joan zirenak, oraindik urrun daudean, eta herria piztuta baina, ez lehengo indar berean, baina indartsu urrun daudenak
ekartzeko mesedean, aldiz lengoen seme alabak, orain ere boterean, orain ere boterean. Larogeietan gertatu baizen, industria itzaltzea, esnatu naizta dena krisia, ta dena dago antzea. Urte oparoak pasa dituzte, emango zen baratzea, ta orain falta, ta etorkizunan beira daude baino zea. Benetan nahi dutena da, iragana itzultzea, iragana itzultzea. Hurbildu Unai eta Sustrai. Biok ere urteak daramatzazue Oiartzungo jaialdi hontara etorriz, mordoa. Eta gaur ere hor pasazarete kamerinoetarako bidean, sarreran zegoen jendearen aurrean, inguruan, eta bersolariak, belarriak adi ibiltzen ditu eta begiak ere bai. Zer iruditu zaizue, betiko giroa dagoela, giro berririk sumatzea alda? Ze esango dut Sustrai zeu hasi, Andoniri erantzuten, katarroarekin neure ahotsa baino ez baituten zuten. Batzuei tokatu zaizkie, pare bat txartel zozketan, eta besteak somatu ditut, egoaldiai buruz izketan. Nik zeo zertxu entzun dut baina, ez dakit berez ona den. Lagun zar batzuk alkarri esaten, joño ieremen. Lehen presoak ta herria ziren izketagai aseratik, ta gaur gehienen kezka hori izen, Reala edo Atletik. Nikolakorik ez diet entzun, okerrezpa naiz laguna. Aditu ditut alkarri opatzen, zoriona ta osasuna. Gero beste batzuk antxe zeuden, bero, bravo. Elkarri zer moduz galdetuta, ni ondo bazkalduta nago. Ta beste batzuk horregon dira, gunoiz helduko ginen zai. Edadetutako andra batek, esan du ze guapo Sustrai. Hori esan du, ene amama potxola. Baina ni gero konturatu naiz bista galduta zegola. Zuk diozu hori baina ez dakit, nik horrela dugun izan. Ni bueltan ibiliarren nitaz ez du ezer esan. Diferentzia gehiago daude, Unai ez gara bakarrak. Lehen Donostiarrak ikusten nitun,
ta urten igeldoarra. Zuk itxuradanez ez daukazu, sustrai ez gaur bizta oker. Igeldona ondo geratu da, ta usan soloi buruz zer. Zer nahi duzu banik esatea, ez didate erakutsi. Gipuzkoar asko ikusi dut, baina bizkaitarrak gutxi. Bat edo beste ikusi dut nik ta gainera oso pozik, baina zerrari nintzen esaten baldaukazu klinesik. Aizazu nahi horrelakorik, etzazu galdu mesedez, nik klinexik ez da dukate eta zure mukirik ere. Hurbildu Igor eta Mendiluze. Eta bueno, zuek bi kamara izango zarete. Bi kamara bekeko atzeko atean jarritakoak. Aitorre kontatuko digu atzaldeko 6 horiek nola sartu ziren beken goizeko 10:00 eta Igorrek kontatuko digu nola atera ziren atzeko ate hartatik gaueko 9:00. Ikusi nuen lehenengo gauza, Iturriaga sartzea, bere pauso eta balantzarekin, aurrera eta atzea. Lanerako prest ematen zuen, pasatzeko prest trantzea. Gauza bakarra falta zitzaion, aibo, aibo kantatzea. Pausua zuzen eraman zuen, beraz etzebilen txarto. Irripartxoa ere ahoan, ala aitortu beharko. Holtza gainean bonsaia eman, zioten oparitzako. Eta jadanik hilik zeraman, kotxera iristerako. Ni goiz horretan bigarrengoa, hartzailuz grabatu nuen. Izatez ere bera pasa zen nere alturatik gertuen. Haserre aurpegiz ikusti nuen, mekauen eta mekauen. Iturriaga aurreratu zait aurrena nik behar nuen. Ametxek berriz txapela hundia, ta ene zenbat zorion. Beste denekin han atera zen, ta serio behar egon. Humilan plantak egin zituen, baina irriparra zerion. Kotxean sartu saltokazi, ta koska bat egin zion. Ta gero beinat sartuta antxe jarri zen ate ertzean.
Despistatuen keinuaz eta begiak galduz utxean. Ze irri fartxo, ze lasaitasun, ze patxara gorputzean. Ia etzekien beken zegoen edo grosen gaztetxean. Hau atera zen hortz haundiokin eta garaipen kantari, esku artean bere smartphonea eta tuiteatzen ari. Idatzi zuen sua emango diogu gaztetxeari, trago guztiak neure kontura, esan añorga osoari. Gero abrigo beltzta luze bat, nere aurretik igaro. Ilea beltza, azala beltza, beltzetik ia gehiago. Lurra ikutu ez erdi airean, pasatzen Maialen, klaro. Bueno, Maialen edo mamu bat oso seguru ez nago. Luzaro egon nintzen bere zai, eta araze disfrute. Jada gauerdi zen ia, naizta ark hartu bitxute. Aurpegi serio samarra zeukan, haserre ezango nuke. Beste irripar bat baizeraman, oraintxe dela 4 urte. Guztiak ate estu hartara, ustez gogotsu zetozen. Baina begirani 5. zertaz gogoratu naizen. Arro zetorren, fuerte zetorren, ateraino ate pareraino zuzen. Piskat giratu barna sartu, eta kantoka pasa zen. Sarri egiren pausuak ere, denak grabatu nituen. Haze indarrak goierritarrak, bere bertsoen ta zuen. Baina nekeak lertuta irten, ta esan ez meka zuen. Transporterrean sartu zen eta han bertan lo egin zuen. Ta horrena berriz ikusi baino, imaginatu hobeto. Grabatzen ere lanak nituen naiz jarri parez pareko. Zerrail zulotik sartuko zela duda egin nuen hasteko. Baina kolpea zireki zuen hemen nago esateko. Hau atera zen irriparrez bai, baina apurtxu bet jota.
Zortzigarrena izan beharra, gogor xamarra dagota. Grabatu bako juramentuak, lehenbizi zituen bota. Gero kotxea ikoska bat egin, baina zain justu saltoka. Itzali horretan norbaitek erantzun nahi badu, mindu baldin bada benetan da bar. Eta bestela zatozte bukatze aldera, Maialen, Beñat, Amets eta Sarriegi. Eta egizue puntutan saio bat. Zuek ere, ni bezala eta gutako askok bezala seguraski, badukazue gogoa asteartea iristeko. Hainbeste bazkari, jan, edan, famili, besteko. Beraz aste burua nahiko pixu omen, nahiko pixu omen. Batek daki gerora zer gertatuko den. 15 pentsa zekarra dagoen. Neri Isabela ere hasi zait nabarmen. Ta eskerrak endaian erregerik ezten, ta eskerrak endaian erregerik ezten. Beraz danok zaudete, aste artean zai, aste artean zai. Bai nik behingoz gabonak bukatzea det nahi. Dena da pastel gustu eta gozo usai. Zuen aste artean nere astelen ai. Banik ez dut berriz lanean hasi nahi. Banik ez dut berriz lanean hasi nahi. Burua eta tripa daukagu betea, daukagu betea. Gurasoen etxean joan zaigu merkea. Ta zego gorra bomboi gortuak jatea. Lengo antzerakoa detnik aldartea. Oiartzun pasatzean bukatzen da urtea. Oiartzun pasatzean bukatzen da urtea. Beraz hemen zeo zer asmatu beharko, asmatu beharko. Norbaiti opari bat sortzeko biharko. Uste dut jande dala urte beterako. Inor ez da ikusten plaka eta plako. Nik ja dena egin dut 4 urtetarako. Nik ja dena egin dut 4 urtetarako. Ba nik oraindik tripadet harinantzera det harinantzera. Horrela segizkero gizenduko zera. Rosko bat aurrera eta rosko bat atzera. Hau goraka azten da aztu zabalera. Gauez zuberoara denaga faltzera. Gauez zuberoara denaga faltzera. Jana eta edana ia lertu arte, ia lertu arte. Ni gaur eguerditik ez dut bajan bate. Nik ere neretzako hori hartu nezake. Baina izar Michelinek arriskua daukate. Ni olakoa nintzen orain 10 urte. Ni olakoa nintzen orain 10 urte. Gauza kanbiatzen dira bolara honetan, bolara honetan. Baina ze ondo egoten geran oporretan. Bani sentitzen naiz rotondaren bueltan. Maiaren bueltan jarri tximiniaketan. Andonik ez zenbat lan eindun gabonetan. Andonik ez zenbat lan eindun gabonetan.
Andoni tabladura arro da pasatu, arro da pasatu. Eta gaurko propio paperak prestatu. Ia espertoaren traza ez aldu hartu. Igual papel zaharren bat semeak pasatu. Bertxotan zartu data gai jartzaile sartu. Bertxotan zartu data gai jartzaile sartu. Alkandora botoiek tripa hortan zen marru, tripa hortan zen marru. Tapatzen dituzte bai 11 esparru. Hain flexibleak dira azal eta larru. Bai barruak egiten ari dira horru. Aitor beiratu zaite 10 urte barru. Aitor beiratu zaite 10 urte barru. Beraz beiratu behar det 10 urtera, det 10 urtera. Armaiotik ator bat eta beltza atera. Elegante bihurtu da bera kolpera. Bueno, ni lepoz gora ta zu lepoz bera. Lepotik gora ziurra metxen antzera. Lepotik gora ziurra metxen antzera. Betiko problematika zahar hori ara, zahar hori ara. Paperean hartuta bertatik bertara. Gabonetan lortua azken alkondara. Klaro zu horretatik libre bizi zara. Burua tapatzeko txapela behar da. Burua tapatzeko txapela behar da. Galtza berriak dauzka, aztu du txapela, aztu du txapela. Oaintxe konturatu naiz nita zabiltzela. Nunbait pentsa dezake betirako dela. Kanperak falta ditu Andonik bezala. Uste nuen turista italiar bat zela. Uste nuen turista italiar bat zela. Beraz nahiko raroa neure imagina, neure imagina. Parean jarri gabe ezin imagina. Txapeldun zaharrak berrin egin du liftina. Mikroa ere beretzat hartu du jakina. Zeatik ez tegu aipatzen hemengo jardina. Zeatik ez tegu aipatzen hemengo jardina. Jardina preparatzen hainbeste denbora, hainbeste denbora. Hemen begien biztan nahiko plastiko da. Maialen hori omen da azkeneko moda. Jakoba errekondo hemen izango da. Bailen ikusi dut nik eskilaran gora. Bailen ikusi dut nik eskilaran gora. Izane abendua ez da loren garaia, loren garaia. Baina edertu dute bastante paisaia. Neri honuntz datorkit plastiko usaia. Nik zerena zen neukan entenditu naia. Nork apadrinau nahi du unairen bonsaia. Nork amadrinau nahi du unairen bonsaia. Hori zakarretara joango zen zuzen, joango zen zuzen. Ni apadrinatzera enaiz atrebitzen. Uste dut bizi dala, lasaitu zaitezen. Zerekin ariote da erregariatzen. Gure ihartu aurretik eseri gaitezen. Gure ihartu aurretik eseri gaitezen. Bueno, eseri dira eta isildu ere bai.
esanak esan jende majoa da. Eskerrik asko zuei hemen izategatik, eta eskerrik asko bersolaiei ere beste urte batez hemen izan direlako. Azken agurra eta azken hitza izan daila beraien hau. Unai Iturriaga, Amets Arzalluz, Beña Gaztelumendi, Maialen Lujanbio, Igor Elortza, Aitor Sarriegi, Sustrai Kolina eta Aitor Mendiluze. Gu batzutan goianta, zuek beti bean, gatoz onan nolabait lagundu idean. Guk izan nahi genuke geurera librean, doinu lagungarri bat, berba bat aidean, senide eta presoen etxera bidea. Itxaso honek guztiok behar gaitu tanta urdin, guk bozkatzen dutenak eta ez dutenak berdin. Horretarako ez egon behar da, ta amets eta lan egin, dinosauroa behingoz joan ta, inoiz itzuli ez dadin. Ta lehen pausua da askatzea, espetxeko zein kateko, horrexedatik daukat asmoa, neuke Bilbora joateko, lehengo gai baten aukera izan dut, optimista izateko, susmoa daukat esandakoak, ezote diren beteko, baina urte hau izan liteke, hemen gaude esateko. Urte aserak dakarrain beste motibo, eta temperatura barru hontan igo, baina kanpoan jeisten doala astiro, haizea eta euria behin eta berriro, egin dezala aurten etxerako giro. Berriro ze elkartasun, energia eta maitasun biltzeko almena daukazun. Denen beharra dagola baina, baizuek ere erantzun, hitzakitz entzunak entzun gaurkoak ala behartzun, nahi dezun arte oi hartzun. Loartuta esnatuko banintz gau gutxitan, ta ateak zabaltzen entzun urrutitan. Kaleak diztiratsu hemen eguzkitan,
malkoak pozarenak begi ertz bustitan, kaleak diztiratxu hemen eguzkitan, eta ongi etorri rotonda guztitan. Oiartzun eta Bilbo artean, hasiko da urtarrila, oraindik ere utxik dauzkagu, zenbat etxe, zenbat sila. Horren txikia den herri honek, nola minak dauzkan mila, oiartzunera etortzen gera, adoreta indar bila, nere lehenengo aldia zen hau, azkena izan dadila, azkena izan dadila. Euskal Herriak ditu 11 kolore, esku lokaztu eta begi ondo more, bide zarberritutan indarta adore, ta presoak kalean utziz gero hobe, pakea ez dadin izan plastikozko lore.